zelan piztu zen harreman hori? Izan lehenengo liburuak heldu ziren zuen eskuetara, eta liburuen bitartez egileak ezagutu alderantzizko bidea jarraitu zen duten. Bai, zuk esan dezun bezala izan zen, ez? Gure, gaur familia oso aipatuko dut, Josi eta Baxi aipatu ditut, Joni hemen dago. Gero bat dugu beste arreba bat, gu asko geha gu datarrak. Baina, dira. Garbineren bitartez, jaso genuen guk Susaren, garai batean Susako liburu askotako portadak Garbinek gure arrebak egiten zituen, ez? Eta orduan bere bitartez guk eskuretu genituen poema horiek, eta adibidez, Otamendi horrela ezagutu genuen. Orduan gu lehenengo bere obra ezagutu genuen, eta gero ezagutu genuen poeta, ez, edo persona, ez? Eta Inigo Aranbarriren kasuan berdin, ez? Asko lagundu digute guri, asko, ez? Oso eskerroneko jendea da, eta idazterakoan ere beti dituzu zure zalantzak, eta guretzako beti hor egon dira eta oso lagungarri dira. Guk beti esaten dugu gure diskoetan, gure letrei ITV-a pasatzen diegula, ez? Guk idazte ditugu letrak, baina gero bereekin konpartitzen ditugu argitaratu aurretik, ez? Eta batzutan mala hostian jartzen gara beraiekin, ez? Bere poeta dira eta guk kantu egileak, ez? Eta hizkuntza ezberdinak dira, baina gero testua zeintzerakoan dago komunikazio ireki bat, ez? Eta zentzu hortan gero hobera egin dituzte gure kantuek, ez behien aholkuei esker, ez? Badago edo inoiz gertatu zaizu poema bat irakurri eta konturatzea momentuan poema horrek berez musika duela? Nik uste eta Otamendiren kasu oso argia da, ez? Adibidez, gaur euri egin du, ez? Gure ustez da berez musikelia handia duen poema bat, nire ustez, eta baita Otamendiren poema asko, baina berez idatzita dagoen moduan, bereziki Zeinetan Murrailak edo eta Poza eta Gero liburuetan Otamendiren poemak estrukturalki, metrika aldetik, errima aldetik oso musikala dira. Ez dut, letra ere gogor xamarrantzian da, ez? Nik interpretatzen dudan ez da, nik imaginatzen dut bikote bat krisian eta nola bereiztu ezin asmatu, ez? Nola hitzez nola azaldu, ez? Titula ere oso ona da, ez? 40 minututan ez esateko beldurra. Eta kontraesan hori bagenuen ere, ez? Igual letra horrekin musika hau egitea, baina ezakit. Segura aski oker onden eta... Esan barek, esan niri, esan zakar, esan barek, esan ez dugula, elkar maitatzen, asmatzen, esan ez dugula, baina gozatzeko udetarik hartzen. Esan niri, esan zakar, esan geldi, esan niri, esan zakar, ez gaitula geroak horrela nahi, esan ez dugula, gero horrela nahi, esan gazgehiegi, eman diegula, esan gure irekiek, larregik hasi dutela, esan barat,
esan baratx, esan nildura, xare azizizula, zuri ere, esan zarka, ekiten diola, egun senti bakontzari, esan nahikoa dela, akitu egiten direla, bihotzak, esan ez dugula, oinazearen gora zarregin den, esan ez gaituela. Somebody, some soilik, some needy, somebody, Bueno, ez genuen kantua grabatu, baina disko bati izenburua eman genion, esan bare, eta horregatik izan zen, abesti honi gorazarre, edo poema honi gorazarre egitearen.